nonde montre utzi nituen paperezko entziklopedia erraldo joiek? Zenbat lan egin diren Wikipediaren laguntzarekin ChatGPT heldu baino lehen. Informatzeko askatasunaren eta lankidetzaren ikurra izan da urte askoz Wikipedia, baina azken aldian adimen artifizialak lekua kendu dio. Eta ez hori bakarrik, makroentziklopedia desagertaraziko du. Zerari da gertatzen? Wikipediak alarma piztu du. Bere bisitenerena baino gehiago adimen artifizialeko programek egiten dutelako, ez gizakiek. ChatGPT, Gemini edo DeepSeek adimen artifizialek gizakiek ez bezala ez dute memoriarik. Etengabe entrenatu behar dute azkarrak izateko eta erantzun fidagarriak emateko. Eta bestan denez, hanka sartzen dute. Mezu xenofoboak eta desegokiak emanaz. Horrexekatik, programatzaileek informazio bila iturri fidagarrietara bideratu dituzte. Horrela amaitzen dute gehienek Wikipedian. Web atariak jasotzen dituen bisiten kopuru altua dela eta askotan kolapsatuekin izan da. Eta azpiegituraren kostuak 150 marrazi dira azken urteetan. Azpiegitura giza trafikoaren bat-bateko gailurrak jasateko diseinatua dago, baina ez dago prest botek sortutako trafiko kopurua irensteko. Wikipedia gainezka egiten badu, eta gainera ezin badie oinarrezko mantenu gastuei aurregin, informazio iturri digitalik gabe geratuko ginateke, eta orduan, zure buruari honako galdera hau egin beharko zenioke.